Esqual rock and roll. Nik 16 urtekin, ene amets guztiak ziren eskoalerirat itzultzeko, bakizu. Diasporako semea izanik, pentsatu behar da nolako zea den berriz eskoaleriko bizitzea. Eta hala izan zen. Izan gira Euskaleri rock and rollin. Gaia altu denin, adiskiriekin, juiten giela bestaka. Gaia heltu denik adiskidiekin, eta gaia besta egiteko moduko gaiza bat. Gaia heldu denin, adiskiriekin, juiten giela bestaka. Se nota el lenguaje y se nota que dentro de una orquesta también hay una gran banda de rock and roll. Izan gira Euskaleri rock and roll. Balen erentzin da, dantzaldetik landa ondoren, ja, juiten gira okuku de boa. Hori oso magikoa izan zen hori okuku de boa hori. Balen urentzin, ene maitia, ene kisintzite okuku de boa. Balen urentzin, ene maitia. La traslación del rock and roll a la orquesta, que la gente decía que no se podía hacer, ahora resulta que se hace, funciona, y me hace especial ilusión pensar en una canción que fue tan, diría, pionera, ¿no? Que ahora, no sé si 40 o 50, muchos años después, suene tan divertida, tan actual, tan moderna. Kritikak txarrenak hasieran ziren. Eskual gizartea oso rockaren kontrakua zen. Rocka zen eta yankiren musika. Hori, etxaiak nituen denetarik azkenian itoizek lortuzun Euskal Herriko herritar majoritate batek unatzen zuela eskual roka. Gira Euskal Herri, rock and rollin. Izan gira. Gure herria ez da herri pobre bat, herri aberaz bat da. Kulturan jakin du ere modu popular hori guk defendatzen duguna. Ezartea ere lehen planoan. Eta nire musikare ezartzen dute lehen planoan, eta eskertzen ditut zeinek eta norek ideia ukenduen hori plantatzeko. Izan gira Euskal Herri rock and rollin. Talderekin hainbeste plazetan ibili naiz, ene kantua defendatzen, eta urrak bere bidean. Aldi huntan ere defendatzen dut berriz ene kantu hori. Eta egin dezan nitarik landa hainbat eta hainbeste dekada edo urte. Rock and roll.